Zagiri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eider Saez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ibai Zabala, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, eta ongi etorri, crossover seriesera, crossover jaialdira, ongi etorri guztioi. Gaizka, ondo iruditzen zaizu oraindik Izagiri esatea? Esan duzu, jaialdi honetan ere gonbidatzen zaituzte beste batzutan, ez, atzo, egon zinen, zerbait moderatzen. Baina programan ez naute Izagiri jarri. Eske, Egia da hemen... hor, gaizka Izagirre jartzen du. Bai. Ez dakit, bueno, hemen ikusle fin batzuk, entzule barkatu fin batzuk ikusten ditut, igual ezagutuko dute zergatia, baina ez dakit, bueno, ez da momentu azaltzeko zergatik Izagiri. Ez, esan edo gaizki dagoela, gaizki dago. Listo, vale. Osa, gaizki Izagiri zara. Bai. Bueno, gu, asteazkenero, Euskadi Irratian gure zerikusi tertulia egiten dugu, eta azkeneko astetan iragarri genuen zer egitera gento zen, baina behar bada, ez, edukazio kontuengatik azaldu behar dugu, zein den gaurko jokua. Jokua esaten dut pixkat jiji, baina gauza serioa da, egitera goazena. Bai, hemen... Historia egitera goaz, ez? Historia egitera goaz. Bueno, kontua da, hau da premisa, zegero zuen iritziak ere jakin nahiko ditugu, orduan zuen parte hartzea ere behar dugu. Hemendik 25 urtera, hemendik 25 urteko gizartera begira jarriko gara, gizarte horretan munduko ikusentzunezko guztiak desagertu dira. Eta, bueno, hemen xetasun bat gehituko dut, zuek etzen ekiten hau, baina... Bueno, ya, vale. 25 urte barruko gizarte horrek, orain arte ikusitako guztia ahaztu egin du. Bueno, hobetu egiten du premisa. Ez que etzeukan zentzurik bestela, esan nahi gu hemendik 25 urtera ere gizarte horretan izango gara. Eta guan telesail guzti horiek dagoeneko ikusi dituzu. Ez, hemendik 25 urteko gizarte horrek lobotomia generalizatu bat izan du, beraien garunak zerotik hasi dira. Jo barne. Osa, zorionez, la casa de papel eta guztiek borratu egitezkigu. Edo behar bada horiek bakarrik ikusiko ditu. Vale. Orduan, zer egingo dugu? Memoriarik ez duen gizarte horretara guk, demora kapsula bat bidaliko dugu, eta demora kapsula horretan 4 telesail egongo dira. Lau? 4. Ados. Baina gutako bakoitzak 3 proposatuko ditu. Hori da. Orduan, 4 telesail soilik ikusiko ditu gizarte horrek. 4 horiek buklean eta dosifikatu eta bizi daitezela nahi duten bezala, baina bakarrik 4 eduki horiek ikusita. Eta etorkizuneko edukizak sortuko dira oinarrituta 4 eduki horietan. Hori da. Claro, ez dago beste referentziarik. Eta beste galdera bat. Ez du zertan izan behar? Ez. Errukirik ez. Familia orduan gau, zer uste dut? Hiru aukeratzeko moduan zaudete egin dituzuen lanak? Bai. Vale. Irizpideak. Zerren arabera egin duzu aukeraketa? Eske hori da nik uste garrantzitsuena, ez? Hori emigren nuen etxeko lanak eta danok irizpide beretan oinarritu ekartzeko, baina nik uste bakoitza bere irizpide ekarri da bela. Bueno, asaitezen orduan. Bai. Gaizkak dakigunez irizpideen kriston zerrenda osatuko zuen. Ez. Orduan gaizkak zeintzuk dira zure irizpideak? Bueno, lehenik eta behin, gizarte beldurgarri horretan enintzake enuke bizi nahi, ikusentzunezkoak desagertu dien gizarte bat beldurgarria izango litzateke. Beraz, lehenik eta behin, humorezko zerbait egon beharko luke aukeraketa horretan. Ezinbestekoa gizarte beldurgarri horretan humorea egotea. Baina itxoin, ez da gizarte distopiko bat, esan nahi dut, ez da zombien baina gizarte bat, niretzako telesailak eta pelikulak desagertu badia eta borratu egin bazaizkigu, niretzako da distopia beldurgarri bat. Niretzako, ja, hortik hasita. Orduan, humoreak egon behar du. Bestetik, kontuan izan da, soilik 3 eduki eukiko ditugula, behin eta berriz ikusteko, luzeak izan behar dute. Ez du balio 3 ataleko miniserie bat aukeratzea. Bueno, nire irizpideen arabera. Zerbait luzea. Eta gero, euskerazko zerbait egon behar du. Baina gizarte horrek euskeraz hitz egiten du, Bueno, baina euskarazko ikusentzunezko bat egon behar du. Pixkat, bizi degun garai horren adibide edo aztarna moduan. Bueno, telesail bat, ikusentzunezko batez? Telesail bat. Euskarazkoa. Ez errespeturik gabe. Nahi du zer da. Ez iritzen irizpide bezala, telesailak luzea izamardo. Ez izamardo ona, eta gero luzea balima, earki, baina luzea izatea gaki. Ona eta luzea. Bestela bolikin ez genuen sartuko. Bestela bolikin ez sartuko genuen. Ez, ona eta luzea esan genuen, noski. Bale. Moran luz bekampo gara. Eta iruditzen zait, naiz eta motxeo luzea izamardola behin eta berriz ikustea gomidatzen zaituna, eta berriz ikusteakon gauza berri ikartzen dituzuna. Orduan, oiek dien ere irizpide. Bale, kapa askoko telesailak, ez? Hoi da. Behin ikusita esaten duzula, nola zen, eta orduan berriro itzule nahi duzu. Bai. Esken ere, betetzen dituzte irizpide guztiak. Bai?
Ni pasan urtean saiatu nintzen, telesail antologiko bat sartzen, zuen garunetan, baina eman lortu. Eta iruditzen jat, etorkizun baten telesail antologiko bat egon beharko litzatekeela, baina aurten ez dut ekarri olako proposamenik. Osea, amore eman dezu. Bai. Horrek beharko luke, baina ez da horrelakorik egon. Ni nator, ni kontutan hartu ope bai, bare modanak, aldagaidanak hartu eskontutan, eta nabil eztabaidatzen zuekin. Olaia gaizka eta eiderreaz, orduan, nire irizpideak pizkat alde batea gutzi gotez, eta nator jarrera terrorista bateaz. Bale. Baina eta gauza bat neotena defendatu. Eta etorkizunean, 2050 urtean egongo badira hiru telesail soilik, eta hiru telesail horitatik sortuko badira telesail berrizak, baliabideak egongo dira telesail berri batzuk sortzeko, animaziozko bat egotea nahiko neuke. Bale, ados, eroste izut irizpide hori. Ados, ia ados batzen gara. Eider, lasai. Bai. Badaki gu zer egitera doazen. Badaki gu, dragoi bola, edo horrelako zerbait sartzen. Nik bakarrik esangoet, esperet Lost ez ekarri. Bueno, nik esperet Friends ez entzutea. Bai, hasta. Nik espero que se papel. Ez da gertatuko. Ez da gertatuko ez entzutea. Noski entzungo duzula. Bale, Lost ere entzungo duzu asko. Noski. Argi eta garbi asko gustatu zaizuen edukiren bat zerrenda honetatik kendu duzue? Bai. Asko. Bai. Bueno, esan, adibidez, gaizka, zer kendu duzu zerrendatik? Succession, The Leftovers, Breaking Bad, Soprano, The Wire... Lost. Oie denak ez daude. Lost badago. Lost nork esan du Lost. Noski dagoela Lost. Oiek, diat, telesail txarrak, baina oiek ez ditut aukeratu. Vale, Eider? Banik gaizkak aipatu don baten bat sartu dut nire zerrendan. Bueno. Eta bai utzi ditut kanpon batzuk, baina azken aldin gehiena gustaz ezkitenak sartu indikut. Eider, La Casa de Papel sartu duzu? Ez, aurten ez. Osa, ja, esan dut. Lasokin ez da baserrik Lasai. Ez? Ibai? Bueno, kontuz, Ibai apuntekin, Chernobyl tatxatu egin got, ze miniserie bada. Hiru ekarri bat zen. Animaziozko asko tatxatu egin gotez. Ibaik oraintxe dauka 20 titulo dituen zerrenda bat. Ibai bantxertan da gaizka. Baina hemen, nire agarrikoa da moa nire gustokoa badaoz, baina ez nire gustokuena. Noski. Ze nire kriterizuen gainetik jarriot premisa hau. Eta gizartearen mesede. Eta gizartearen mesedeko. Mundu guztian. Osa, gizateriaren... Onerako. Bai, ongizatea, ez? Lehen etxi duzu. Hori da. Hemen ez da nire bereko ikeri bat edo zikoitzkeri bat da. Vale. Danon onerako. Kontua da gutako bakoitzak 3 aukeratu behar dituela, baina gero 4 sartuko ditugu demoraren kapsula horretan. Ados. Vale. 3 ondo iruditzen zaizu, ez? Bai. 3 nahikoa da. Bai, ondo. Laugarren bat ateratzen baldin baduzue, hor atera, eta gero kanpoan utziko dugu. Estrategiarik baduzu, ez Ibaik esan du baietz, estrategia derrotista bat dakarrela. Galtzera dator, dirudien, ez dut oso ondo jarrera hau. Osa, galtzera zergatik? Irabazteko aukerarik ez da honean, guztaren jat galtzaien taldean egotia bai, batzuna erakargarritza da. Baina da pixkat igual pena mateko, ez? Hoi publikoa bere galatzeko da. Publikoa ez botua dauko. Horaintxe ez daude horrela, pixkat bulma bezala, ez? Bulma zela, lehiora begira, euria egiten duen bitartean. Abesti hori. Abesti bat egiten den bitartean, iderza, ez? Aha. Vale. Gaizkazen da zure estrategia, zuk noski estrategia bat daukazu. Osa, nire estrategia da, nire 3 telesailak barruan sartzea, baina egokitzeko gaitasunarekin etorri naiz. Hau da, nik badakit, Ibai ez nago ziurtzea aukeratu duen, baina usteet Eider eta Ibairen artean badagoela nire telesail kutxunen bat, orduan badukat gaitasuna nire bat kanpoan utzi horren mesedetan. Baina, ikusiko dugu. Ibairekin pixkat, iaz nahiko ziur nengoen, ze iaz bai zian telesail honenak, aurtengoa premisa desberdina, ez daukat oso argi aukeratu duen. Aurreko urtean hemen, crossoverren gure telesail kutxunen ranking egin genuen, jakin dezazuela gaizkak kriston txantajea egin zigula. Gaizkak esan zuen, nire telesaila ez bada ranking horretan sartzen, tertulia hau utziko dut. Bueno, eta sartu zuten zerbaitegatik izango da, ez? Baina, gaizka, lasai. Aldean ziza, eta tertulian jarraitzen dozu. Hori da, zerbaitegatik izango da. Gaizka goza bat esango izut. Ez duzu referentzia rapatzen, ez duzurako Friends ikusi. Zoritxarrez ikusi dut, bai. Eske,
Mira, Ilenia Benito hemen dago. Ilenia, momenturen batean hitz egin nahi baduzu, mesedez, bizitza guztian Friends kritikatzen. A ver. Ja publikoaren laguntza behar dezute. Nahikoa da. Nik ere bauzkat hemen aliatuak, Nik ez. Baina bat ematerako da. Jartza. Jartza hitz egiten dago horratzean. Bale. Ai, ama. Zer nolako gizartea irudikatzen duzu? 2049 garren urtea? Nola irudikatzen duzu? Atentzio oso gutxikin. Telesaiak izango dira miniseriak eta 30 segundoko kapituluak. Baina beraien garuna bakan bat egiten baldin badiegu, orain kriston memoria izango dute, esan nahi dut. Leku asko egongo da. Claro, eta nola kontsumituko diren edukiak ere horrek eskatzen nau, espero dut, edukiak olako pantailetan gutxienez ikusten jarraituko dugula, ez dakit backup horren erruz, mugikorrean telesaiak ikusten eta espero dut ez. Hombre, guk ez ditugu DVD batean bidaliko ere. Ez, DVD-a ez, baina bueno. USB bat. Link bat. Link bat, transfer bat. Tori.eu bat. Esteka bat. Baina bintzat pantalla hundi batean, zinea, espero dut, bai, jarri ezkeu, baldintza batzuk, hau irekitzeko, euki barroko ez du, hau ikusi nahi balin badezu, ikusi barroko ez du pantalla hundi batean. Zure bizitza hobea izaten nahi baduzu, ikusi hau. Bai. Ez? Bueno, bizitza hobea. Bai. Eta, zure dizu Friends hartu hor. Ez, baina ikusentzunezkoak lehenengo aldiz ikusiko dituzte. Hori bai. Zueko goretzen duzu, ezin izan zen ikusi zenuten lehenengo telesaila? Bai, telesaila ez. Telesaila bai. Bai. Zein zen? Lehenengo filma izan zen Perriz eta Parotxen film bat. Ilargiaren ez dakizer. Sekretoa. Bai. Hoi bain dela gutxi aukeratu zenuten nun baiten. Bai, aipatu genuan, bai. Bai, aurten bastante atera. Ez que Danelek aurreko astean ekarri zituen referentziak eta gode topera. Kultuzko tertulia bat gara. Bai, bagara. Eta telesaila Prison Break. Prison Break. Bai. Prison Break ze... Lehenengoa? Ikusi zenuen lehenengoa? Lehenengoa eta DVD-an, eta DVD-ak kuadrian, horitzen genuen txandakatu, eta ni daukatau eta kapituloka, eta bai. Eider? Nik nerea, esango nuke Castle, baino, ETV baten ematez den Maite Kutxuna, ez dakit, bai, Maite Kutxuna bastante traumatikoa zan, oza, ez gomendatzen. Primera behar bada. Bai, bai da hoi mardet. Baina eski oso traumatikoa zan, gero gabetan ezin un ondoloin. Ez que, basan. Oso, baina engantxa hoitez izun. Gero gugatzen naiz patioan eta hola, Maite Kutxuna nibiltzen ginela. Olastu Maite Kutxunara? Bai, zu Maite Kutxuna, ni Zebatxi, Antzerkia egiten zenuten. Bai, antzerkia, bai. Gaizka? Bueno, publikoak antzemango du, erantzununen arabera, bakoitzaren adina zein den, claro, Prison Break eta Castle esan dute. Nik Prison Break eta Castleekin, egon, ez dakit duen. Bueno, naiz gogoratzen lehenengoa, baina esango nuke, 80ko markadako, Punky Brewster, Blossom, Los Problemas Crecen, solo en casa ez. Cosas de casa. Hori da. Parker Lewis, pixkat zurrumbilo guzti hori bat ez dugu gogoratzen, gero espedienteek izta iritsi zen, baina nik uste multzo horretatik batez ere. Bueno. Da zuriak? Nik, gaizkarren antzekoak esango nuke, baina ez dakit da telesaila animazioa behi batuzu, nik uste Dragoi Bola izango zela. Ez que Dragoi Bola lehenengotako izango zen, ez da. Ja, bai, nik Prison Break ez dut, baina. Eta ETV-ko guztiak. Bai. Ez dakit jaun da jabe... Euskerazko telesail pila bat zeuden garaioetan, Bai. Bueno. Balbemen. Itzuriko te dira, garaiaiek. Bagoaz? Bai. Nola egin nahi duzue, bakoitzak zuzenean 3 tituluak bota, edo bana eta gero eztabaidatu? Nik uste dut, jake galdetzen dezun, bidezko dena dala, ez, bakoitza bat esatea. Ze, klaro, hemen, honek hau esan du, hain nik aldatu ingo erantzun, bakoitza bat esango nuke, baina idan ere iritzi. Mega, banaka, bai. Banaka? Bai, oso ondo. Vale. Gaizka, hasi nahi duzu? Bueno, venga. Ez dakit zeinekin hasi. Ze, klaro, segun zeinekin hasten nahi zen... Es que hemen bai dago estrategia, zein esaten duzun edo... Bueno, venga, hasiko naiz, jazta. Hasi, seguran nik ez dut museta. A ber, esan dizudan irizpideen arabera, humorarena gero aipatuko, baina euskerazko zerbait egon behar du, zerbait luzea, zerbait nostalgikoa, nik 2050 urtean eukiko ditut, ez da 70 piko urte, beharko haurtzarola gogoratzen zidan zerbait, Dragoi Bola da nire lehenengo aukera gertua. Eski, esan dizut. Dragoi Bola euskeraz, noski, behar den bezala, Dragoi Bola euskeraz, hori dagoen bertxorik. Baina eski horra da nostalgiakin jolasten pixkat, ez da iruditzen. Eta ni ados nago, baina...
Bueno, ala ere goza bat esan nahi dut. Dragoi bola euskeraz, edo 2050 urtean, klip horietan edozein hizkuntzatan ikusi daiteke. Gizateri guztiarentzat bidaltzen ari gara, orduan telesaio horiek hizkuntza guztietan ikusi daiteke. Ala, ja irizpide bat, zindu bueno, ja, claro, eta orduan, aukeratzen bat Friends ikusi dezke Friends beldur estiloan. Baina esan dut, Friends ez dago euskarara itzulia, orduan ulertzen dut, Friends ezin dela euskaraz entzun, baina dragoi bola, Katalunian ikusi dezatela bola de drag. Neukan, badakit ez duela balio, neukan beste bigarren aukeratu bat irizpide horren barruan, dragoi bola erosten ez baldin batzue, dela ondarra hoak. Ez bat edo Bat esango zenuela. Bat esan eta bira ja denak. Dragoi bola. Euskerazko bertsioa. Eider. Nik esango dut Succession. Succession. Vale. Esan dezu. Ez que baina gainera larruzko zuen kuaderno, ekin eske flipatzen nahi nahi. The Wire, edo... Bai, baina zuk bat bota, nik esango dut. Nik botagot animaziozko bat. Vale. Animaziozko bat. Baina... Nola animaziozko bat, generiko? Ez dut aukeratu. Bai, mesedez. Claro, animaziozkoa, bale. Daugau, Japonian ditzen den animia, hori da guztiz ona, baina zuek ez duzuen ikusi. Eta etorkizuneko gizartean ez duzuen nahiko. Bueno, Death Note esaten badezu, nik igual onartuko nuke. Ja, eski ez da. Ez bat aukeratu behar duzu. Baina ez ikustearena berdin dio, horrek. Ba, ikusiko dugu. Lost ez duzu ikusi, adibidez, oza, berdin dio, horrek. Ni botagot ez iru izan, eta iruetako bat ikusi bauzue, hori ze defendatuko. Bueno, Ez. Venga. Vale, BoJack Horseman. Bai. Nola, igual erosteizu. BoJack Horseman. BoJack, bai. Ez dizut ez ezkorik emango. Bale, ados. Horrez ziren eman, Zaldi burua duen personali, Zaldi, bai, hori da. Hori da. Bueno, nik ez dago, soñoski baiet. Ez duen espero. Ez que, a ver. Olaiak. Plot twist. Bai, Ez da, hemen jendek txalo indo, olaiak bakarrik, ni flipatzen nahi nahi. Ez que zuek zen dutan bizizarete, Arrozondo da, baina... Gainera, lehen urtean ez duen ekarri. Ez? Ez? Seguro? Lehen urtean ekarri nuen Sex and the City. Claro, sartu zela, zerrendan. Sartu zela. Baina gainera, Friends ikusten hori nahiz orain. Gainera, Ilenia Benitok astelen batean gure saioan egin zuen sekzioari esker argi geratu da gainera Rosek adarra jarri zizkiola Racheli, hori horrela da, hori horrela jakinda ikusten dugu, ez dago eztabaidarik, listo. Osea, Friends sartuko da. Vale, nezka. Bierna. Humoreak egon behar du, noski, eta nik ez dut irudikatzen, etorkizun bat, non Michael Scott, Dwight, Pam, Jim eta konpainia ez dauden gizarte bat. Osea, The Office, telesailak egon behar du gizarte horretan. Dela, telesailen historian egin den humorezko telesailik onena, 9 denboraldi dauzka, luzea da, ikusterraza, eta zoragarri. Zu pentsau 2000 eta, hemendiko 25 urtea, orduan jaiatzen dien umentzako eske The Office kriston zarra izan behar da. Jo, eta Friends? Baita. Memoriza boratuta da orduan. Claro, berdin zaizta, berria, zer da. Ja, baina ikusten badezu, esatezu, pantalla den ikusi behar da ezakitzer, eta gero... 2013an bukatu zan, ez da, oza... Ez da, jo, Claudio, oza... Ez, oza... Benur. Bueno, The Office. Vale, The Office. Oza, claro, hemen txaloak eta zue jasote dituzue, baina... Vale. Mira. Bueno, The Office. Gaizka, Urbiako fondara igo ginen, eta gainera, aurpegira zantziguten zuzinela bere kutxuna. Orduan... Hombre, igo ginen... Gora Urbiako fonda, Ni jipean igo nintzen. Nola, etxin zer? Jipean igo nintzen. Jipean, bale. Jipean. Kao, Friends ikusten dezuenak, ez, olako, ez, jipean igo. Urbanita, Sex and the City, Friends... Jarraitu mesedez. Vale, nik esan behar dutela, eduki dinamiko bat, ezitzaia eta bar, Sex Education. Zer? Osondo, nire zerretan zegoen. Orduan oia barrua, ez? Itzegin ibai. Zer? Ez que gainera ibai pixkata doz egon. Ni oso zalena Sex Educationena, baina... Bai, bueno, eduki, ez zauzu eduki... Ezitzaia, dinamikoa, familia guztirentzat... Game of Thrones. Vale. Zergatik? Game of Thrones ezitzaia. Bai, eta ezitzaia sexu eduki aldetik, eta genero ikuspegitik, eta emakumea biluzi, bai, dena ezitzaia. Ez, baina Game of Thrones, danori guztaren jatzuen, guztaren jakun, osagaitza daukoz, gehi erdiarua. Ez de bukau hain dik. Segarren temporada, no. Bukaukoet, bueno, hori ondo da. Bai. Vale. Claro, arazo bat daukan, ere bigarna Sex Education zen. Ba, orduan, jazta, ez? Gainera... Edo aprobetxatu eta bota beste bat. Ez.
Gainera justifikazio bat badaukat, esan nahi dut. Niretzat zentzu kronologikoa dauka ere, nireak esan nahi dut. Friends, badaude marra gorri batzuk, gaizki zartu da, gauza batzuetan, eta horregatik Friends ikusi ostean Sex Education ikusten duzu, eta horrela pixkat narratiba guztia osatzen da, ze jende horrek ez du ezer ikusi. Orduan pixkat kontatu behar diozu nola zen lehengo gizartea, eta nola zen ondorengo gizartea. Orduan iruditzen zait, bi telesailak bata bestearen atzetik jarrita, adiskidetasunari buruz asko ikasten dela bi telesailetan. Oso ondo. Osa, biak sartu nahi duzu ja, ez, kapsula. Noski. Baina eski gainera ikusten zait beharrezkoa zen. Maitasun erromantikoa baino, enten, igual egin dezakezu, ez? Bukaria, triste xamarra da, Bueno, baina bizitza zer da, Ibai? Ezin gara, tristura... Hain justo, triste xamarra da. Gizartea ja nahiko triste izango da, ezin degula tristura horrekin amaitu. Igual de ofizen alde posizionatzen az, Ikusi duzu? Ez. Baina, badakin nork duen irizpide logiko bat. Gaizka? Bueno, sorpresarik ez. Bueno, badakizu ez, zer esatera doan. Hombre, historiako telesailik onena egon behar du, gehien engantzatu duen telesailak egon behar du, misterioa, konspirazioa, gaina lehenengo aldia da mundu guztiak ikusiko duena, orduan berriro sortuko da adikzio hori. Ez que zuk Lost sartu nahi duzu, zure lobotomia egin ostean, lehenengo aldiz ikusiko zenukela Lost, inoiz ikusi izan ez bazen. Lost gustatuko beste pertsona izango nintzateke. Osa, ni naizena Losti esker. Ez que... Ara! Lost. Ez que... Lost. Nik argumentu horrek apropiagotez eta Game of Thrones esangot. Vale. Baina esan duzu. Ja, baina esan nahi dut. Vale. Indartu nahi duten nire erabakiza. Ai, benetan, nik esan bardet, azkena ikuseten telesaie, Ripley, iruditzen zaitelako, telesaie desberdin bat dala, eta, hori baia, Sex Education eukitala nahiko dinamikoa dala, eta Succession baita, konversazio pila daudela, eta oso adio marrauk ez dula, Ripley beste mota bateko telesaie, pixkat telesaie bere osotasunen asko gozatzen dezuna, eta behin baino gehiotan ikusita baita ere. Telesailik onena, eta bat egiten dut esan duen guztiakin. Baina denbora kapsulan sartzeko ez da. Ez. Nik ere zut ikusten. Baina kapituloak etzak ordu eta piko iraute ditu. Ikusiek ez du pelikula bezala, ordu eta zerbait. Bai. Ripley, askotxa. Zoragarri. Baina kapsularako ez dut ikusten. Ibai. Rarua da ez dara irten ondino Breaking Bad eta Better Call Saul eta... Nik ez du sartuko, Ez que nik uste dut hori jazta, oza, ja horrekon... Horrek jain ditu dugu gizarte moguan edo zuzan ez da. Ez que hori gaindi ezina da. Lostutan ere kutxuna, baina Breaking Bad Better Call Saul da, oza, ja artistiko kita zentzu guztietan egin den honena. Nik nahi dut jendeak ondo pasatzea. Hori da. Nire proposamenak ez dugu ondo pasatuko, Edo baloreak ere ikastea. Eta, eske Breaking Bad den... Birmingamen elekutzen da 19. mendian, zikintasuna, industriarua... Ni horretzen alde. Ikusi alduzu? Lehenengo temporada ustetik ustakutela. Bai, gustatu zaizuen? Peaky Blinders? Ez erdinio batzuk. Nik lehenengo temporada bai, gero ja desengantxo nintzen. Baina, igual sartuko nun, ez dakit. Vale, bueno. Guzti hau ikusita, bat falta zait. Friends, Sex Education eta 6 Feet Under sartuko dut nik. Familia, bai. Peaky Blindersen daukazu, familia. Bueno, esango dizuet, gaur, irratian ere aritu gara pixkat jendeari galdezka, zeintzuk sartu beharko lituzketen, eta gero publikoak mesedez esan ditzala, eta beraienak ere entzungo ditugu ikusteko, ze behar bada, zuek daukazue gakoa, eta denak batzen gaituen telesail hori aipatuko duzue. Orduan, gaur, Mikel Rotaetxek esan du, Sabrina Cosas de Bruja. Sonatzeit. Masterpiece, bai? Masterpiece. Bai, katu hori... Barkatu baino publiko, Salem, kontuz. Jendeari gustatu zaio, barkatu parra... Bale, basartu. Parliament, esaten zuen gainera, Europar batasuna zertzen ikusiko dute. Baiz, egin ni lehen. Black Mirror, pixkat parra egin dezaten, hau, pentsatzen zuten hau zela munduaren akabera, eta bitu izan. Doraemon proposatu du. Ni Doraemonen alde ingo nuke. Nik ere bai, uste dut. Bai, Doraemone arrastan, txikitan. Claro, txikitan. Eta kristu sintonia hona zeukan. Itxon, ezin da izan, gabizala, kriterio batzuk irabiltzen, telesai batzuk bai, Game of Thronesen biluziak eta ero Doraemon da desastria, genero ikuspuntutik. Bueno, izu Mikel Rotaetxerenak dira. Bai, egiza.
Maider Segurolak, Mad Men. Bai. Mad Men, hain da ona, eta ez aurrekoan, ez oraingoan ez dugu ekarri. Baina, bueno, Sex and the City, eskerrik asko Maider, eta Game of Thrones. Bueno, ez dakigu berak esan da gana. Berak esan du, antenan esan du, gainera. Bueno, bale. Antenan du. Lierni Bargutxirenak dira Golden Girls, Las Chicas de Oro, ez dakizu zertzen, baina kriston seria. Ikaren nahi zuen. Bai, kontuatzen zari ez da, animaziozko ze irudite daukagun ez da. Bueno, koitzak bere garaikoa. Baina gutxi formatua. Ados, jarrai dezagun. Bueno, hauek dira. Bale. Ni jaso ditu danak. Publikoaren artean, badaukazue baten bat, uste duzuela falta dela gure eztabaida honetarako? Edo baten bat esatezuna, oi bai, esan duenetatik. Edo bat baino gehiago. Zaukera eta hona egin du, inork ez daukaz zer esateko, horrek esan nahi du, denak daudela. Ez, baina beti kostatzen da, zieran pixka da arrankatzea. Bai, desiatzen zagoz esateko, baina ez ari hau sartzen. Bai, nik alaudeik ez bat. Arrakazta izango zuenik eta eiderrek zerbek duko zuela. Kristo, Maia erlea sartzeko, zein kendu nahi duzu? Kenduko ez Succession, zebak ez dela sartu Maia! Jon Polek hemen jarraitzen du. Zenek uste dut, Succession la abeja Maiaren gadi. Hau zoragarria da, ez, amatxo maitia da, hau dalako zoragarria. Logan Roy egongo da txalotzen. Superpozik. Zoragarria ide. Eskerrik asko momentu honegatik, benetan, Beste gomendio ere mazau kezue? Hau hobetzea ezinezkoa da, baina... Norbait. Irrika, etengabe, hemen adiskide bat. Ez du hitz egin nahi, ziur badukala zerbait. Zuk jarri jozu hau txar. Nola izena? Nick Friends, Sara. Friends. Bai, Nick Friends. Zergatik, Sara? Nik esan dudalako. Bai, Olaiak esan dulako, eta behin eta berriz ikusiko nukelako. Ez? Ez que, karo. Eta beak baita zerbait esan nahi zuen. Baina guztu, Six Feet Underren inguruan zala, así que... Ez hemen itza. Baina mikroa Ez hemen mikrofonua. A ver, Mikel, jarri mikroa. Bai, nik esan nuen, aipatu dezute Six Feet Under, eta ni duela bizpahiru urte ikusi nuen, eta, bueno, beti komentatzen da ez, millennials eta bar, baina ni bai, nire ustez, gusto oso bereziak ditut, ordua ze aukeratu dezuten zerrendarako. Six Feet Under bai. Six Feet Under mantenduko nuke, bai. Bitik bi Olaian aldea? Aditz. A ver, bueno, ez. Gaizan alde jarriko, ez. Beste den bat. Eta baita ere barkatu sartuko nuke House of Cards. House of Cards. Hori, nire aukien hartin baeguan. Bai, bazegoen Nik Kevin zure... Spacey Larruzko agenda horretan, bazegoen. Ze Kevin Spacey aipatzea... Ja, ez. Izena duzu? Edu dena. Edu. Eduri plus 1000 emango niokenik. Zen ere erabat bat nator Six Feet Underrekin. Zuk Six Feet Under nahi duzu. Bai. Besteekin ezain beste. Bueno, lasai, orain eztabaidatuko dugu gure artean, honetarako, baina Aritz, ez duzu zer esan nahi? Urbiako fonda ipatu dugu. Egin dezala Aritzek. Eta Aritz etorri da Urbiako fondatik ona. Aritz la abeja Maia. Nik ez dut, zerak esan dauen, gaizkak esan dituen ezeri ez diot ez inongo aitzakeri jarriko, baina... Osea, baina... Olaiak esan duen Friendsi, nik aldatuko nuke How I Met Your Mother gatik. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko. Ezin dut ulertu hau, ez. Ilenia ez dator bat. How I Met esan ez institutuko Friends barik, baina... Ilenia. Zergatik. Ezin da aldatu Friends, ez zergatik. Ez zergatik. Ulertzen duzu? Ni egun apunto, mikrofono itzaltzeko eskatzeko eta martxa iteko, baina Aritzegatik hemen txer jarretukot. Aldatu behar duzu? How I Met Your Mother sartu nahi duzu? Ez que ez dut ulertzen nola defendatzen. Venga, kriterio hori barrein birdala eta kriterio hori kenduko dut... Peaky Blinders kenduko dut. Ea kapsula dago, ala. Nik hau hain Bale, neratik bai. Osa, nik uste hori argi dagoela, ez? Abeja Maia. Eitxo, baina, Peaky Maia Blinders... erlea, alegia. Maia erlea. Peaky Blinders zergatik ez. Bai, Peaky Zer Blinders. entzukean gentzen duzu? How I Met. Da, How I Met sartuko dut Friendsen aurka egiteko bakarrik. Zuik horregatik. Ja, ez que nik Friendsen aurka egiteagatik eozer sartuko. Baina zergatik, benetan, baina zergatik. Ez dakit. Sitcom bat edo Steve Urkelen azelan zan. Cosas de casa. Ez, bira, Six Feet Under amu hori hartuko ez berriz. Friends kanpoan gelditzen badin bada, Six Feet Under, nik momentu honetan ja sartzen dut kapsulan. Baina ez dut ulertzen Friendsi zergatik gorroto hau. Ez da gorrotoa. Sitcomak Falta zailo defendatzen esatea, hori ez da ezbiten banoa. Nola? Falta zaizula esatea, hori ez da ezbiten, ja, banoa. Neri, oza, Friends... Non dago Tamara, benetan, zer zegia? Eta horregatik, Vale. nahiago nuke Maia sartzea, Maia erlea Friendsen aurretik.
Maia Erlea Friendsen gainetik. Baina, ez da, badatu nahi zare. Maia Erliak animaziozko leku hori betetzen badau. Bano bat ez. Baina... Bueno. Ez que bakizu segertatzen zera orain, nik nahi du orain. Maia Erlea zartu. Bakarrik crossoverreko gaurko laburpenean. Bai. Ez da, ez ni. Vale, eskerak. Vale, venga. Bastante banatuta gauz. Nola bukatuko bueno, oraintxe botako ditu daudenak, vale? Gaizkak defendatzen ditu Dragoibola, The Office eta Lost. Eiderrek defendatzen du Maia Erlea, Sex Education eta Ripley. Bai. Ibaik defendatzen du BoJack Horseman, Game of Thrones eta How I Met Your Mother. Eta nik defendatzen ditut Friends, Sex Education eta 6 Feet Under. Sex Education da errepikatzen dena, ez da? Bai. Nik uste, ja, errepikatzen danez, sartu behar dela. Sartu behar dela. Osea, ez dugu hitzen gure artean, eta ja... BoJack Horseman ere errepikatzen da. Bueno, nik ez dut esan, baina ados nagoa. Ez da errepikatzen. Orduan ez da errepikatzen. Sitcom bat sartu behar dugu. Ados. Baina sitcom on bat. Sex Education ez da sitcoma, baina humore ordezkari bezala sartu genezake? Parrez lertu ere ez gara. Esan dugu, triste amaitzen dela. Humorearen ordezkaria. Bueno, baina berdin do. Bai, The Office, ez duztu ikusi ba. Ez, baina gero BoJack Horseman animazioan, Dragoibola bena jozu ez da. Dena senyoreak sartzen. Nola senyoreak? Bai, The Office... The Office senyoreak, si emakume pila daude The Officeen. Ez, baina ez dira inprotak, Aipatu ditu... Trampa egiten erizera, esan duzu, izen hau eta hau, ezin dira azturan geratu. Denak izunak ziren. Ez, esan da, emakume pila bat. Ez nik Ripley kanpora. Venga, igual Ripley alabek ez Successionen gatik. Baina, mesedez. Baina, zenizuko pelota. Olaia, ikusita negoziaketa katramilatu dagoela eta adostasuna zaila dagoela. Ez dakit, agian komedia hemen gertuko dugun adiskidearen Nerea Sarriegiren Bueno, gainera Nerea Sarriegik negoziazioi buruz asko daki. Ekarri bakea, favorez. A ber, niretzat da... Ja, Will Smith ez daukagu pizkat kantzelatua? Bai, Will Smith... Bai, bale. Bueno, orduan, baina eski ez da zuenekin ezin du lehiatu, baina... Maia Erlia seguru bai. Nire genero favoritoa da ezinezko maitasunak, orduan nik sartuko dut Normal People. Ai... Hor gaizka eta olaia alde. Bai. Ni baita. Eske motza da. Bueno, baina berak esan du etorkizunean jendeak nahiko dituela eduki azkarrak eta... Ja, eske Normal People ze polita, Normal People... Baina eske orduan 2050ko gizartean negarrez egun guztia. Bueno, eta The Office hartuko du, kontra... Ez. Kontra puntu moguan. Hori da. Bueno, ni, venga, Normal People... Igual defendatzen dut. Baina, sartu daitezke gauza berriak? Publikoak sartu leike. Zuk egin duzu zure... Nik ez dut mugitu. Lost, Dragoibola, Office. Ni izan naiz bakarra aldaketarik egin ez duena. Beldurgarri hori, The Office da nire ukiezina. Gaur. Eider, momentuz, zure ukidezina? Berez Sex Education, baina eske Maia Erliek nik uste ja puntu onda itxita ja. Bai, osea... Kusi duzu zer egin duzu, nola ditzen zara barkatu? Blanca, eskerrik asko, porque azutan egon gaina, eta... Claro, bai. Vale, Ibai, zen da zure ukiezina? Nik aldatu ingot eta conoce el cuerpo humano jarriko. Animaziozkoa dabe bai, gizagorputzatxetan funtzionatzen dabe. Esan du didaktikoa ezitzaia hori. Conoce el cuerpo humano. Bai, eta fasti. O sea, la vida es así, hori? Hori zen, ez? Así, bai, hori ez. Ba, esmatu indate, nik bat irudite izan zer zerbait. Bai, enten zirela horrela, globulo gorriak eta globulo zuriak, ez? Bai, hori da. Zerbait, susmagarria zeukaten horieke. Vale. Bai. Ezagutu gorputza. Ez, broma zan. Nire ukiezina... Bueno... Maia sartuko da, orduan Game of Thrones. Nik Game of Thrones babestuko dut. Maia sartuko, orduan Game of Thrones. Ez que BoJack Horseman ez da sartuko. Ez da sartuko, Bai, mesede. Truke? The Office truke. Ze, pasaden urtean Isaizak Casa de Papel sartu zenuan. Guau, egia da. Ez que, momentu, gaizkak badauka horrelako momentu bat, ez? Etxita da, ja. Maia sartu nahi du. Zergatik sartu nahi duzu, Maia? Hombre, ez pentsa uste postasun, ikuste abendiko 25 urte, eta pues la vida es bonita.
Bai, multipolo. Osea, argumentu hori gaindiezina da. Osea, maia barura. Loreak esan du Blanka. Lehen lerroan, zuen eztabaida nola apurtu jakin nahian gabiltza, zaila dago, baina eskatu du hitza hemen alboan dudan adiskideak nola zure izena? Lander, zer diozu, zein da zure iritzia? Bueno, ni lehenengo guztiz adoz nago gaizkarekin. Beste bat. Gainetik Big Bang Theory. Ez. Hombre, Hawaii meten gainetik igual, bai. Bai, Friendsen gainetik ez. Ez. Eta esan behar da, esan dituzuen telesail guztiak gustatzen zaizkit. Neri ere, bai. Friends izan ezik. Baina eztabaidatu behar dugu. Claro, baina... Gaizaka, The Office esan du. The Office esan du, bai. Nik ez, Lost sartzen du The Office kentzen baldin badugu. Eta Friends sartzen baldin badugu. Baina Lost berriz. Lost asko txo ez du entzun, ja. Ez du gain ditu bihar gizartzen. Nik Lost bai, Friends ere sartzen baldin bada. Vale. Itxoin, negoziaketa honek. Itxoin. Bai. Lost eta Friends, barrura. Lau dira. Nik Game of Thrones sartuko nuke, oza, babestuko nuke, Maia sartzen bada. Wow! A ver. Ez nik Maia ez. Bai. Baina gaur ezin geha hemendik atea Maia aukeratu. Hombre, claro, es que nik... Blankak esan du, loreak, postasuna... Ba, multikolo. Imaginatu etorgizun distopiko bat eta jendia goziziltzen eta bitartian Maia. Behi da ze poliz... Baina, hemendik 25 urteta da, oza, espero pixkatu. Barkatu, non dago euskera? Maia gaztelera zen. Egia da, euskerarena, bera, nizan ez bakarra euskerazko zerbait ekarri duena. Dragoibola barura. Irizpide hori zokarri uzulako bakarrik. Dragoibola. Ja, Dragoibola. Nik Dragoibola ez dut ikusi. Nik nahiago dut Maia Dragoibola baino. Itxoin. Bueno, oso, adostasuna irizten ari gaitu falta. Esatzeko eskauzten alde, baino astero kapitulo bat. Ikusita, eta bere garaien ikusi gendun bezala foro batzuk irikita. Bai, vale, oso ondo, baina... Loszila.net. Bai, baina barkatu Andoni honek ez du ezer desblokeatzen, ze Lost barruan dago. Bale. Lost barruan dago? Hori aurreratu dezakegu, ez da? Ez. Lost barruan dago, esan du oraiak, idariak, aurkezleak, zuzendariak. Baina Friends ere barruan dago lako. A ber, eta ibaita nik hemen ze pintatzen dugu. Ni jarrera derrotista bat ez etorri naz. Txone, Andoni, baina zer gehiago sartuko zenuke? Friends, noski? Listo, ba. Komedia bat behar darako. Eta Friends baino behik ez dagoelako. Eta Maia sartuko zenuke? Ja, egongo da hori. Futbolak jarratuko du. Bueno, Friends eta Lost... Zu, jazta, etxido zu, ja Friends barra. Ez ez, oindik beste bitarte daude, Ja, baina Friends hartu da, The Office esto ya. Bederatzi minutu ditugu. Vale. A ber, Friends eta Lost sartzen badie, Maiak sartu barroke, oza, irukok esan deu sartuko eta euskerazko zerbait egon behar du, eta aukeratu bakarra euskeraz Dragoibola da. Maia eta Dragoibola biak? Ez, karo, kero kontuatu naiz. Euskerazko zerbait egon behar du, mendik 50 urtetara. Galdetu publikoari. Baina euskera egongo da, esan nahi du. Baina euskerazko ikusentzunezko brik ez da existituko. Bueno, baina proposo deike itzultzea. Artifiziala supergaratua egongo da, eta orduan Friends jarriko dute, eta euskeraz ez egingo dute. Bai, bakarra. A ver, Eider, Martin Telesaitzaba. Bieta bat, bertan zoro. Ez, baina aukeratu ditugunen artean izan bat dugu. Baina ez daltzi den demoraldi asko. Ondarrauak demoraldi bakarra dauka. Zure irizpideetan ez? Bai, Dragoibola orduan. Dragoibola gaur egun jarretzen du. Demoraldi asko dira. Benetan, Dragoibola ikusiko zenukete berriro, hasieratik? Ez baina. Eta sartuko bagenitu animaziozko 3 kapsulan, Boiak, Dragoibola eta Maia, ez hori ezin da izan titularra. Los kanporadoa. Ja, ezakit, nola jarraitu. Eta Dragoibola. Bai. Euskerak egon behar du? Dragoibola animazioa da. Baina, serio Dragoibola? Esan edut. Animazioa sartzeko eta besteren bat sartuko. Maia baino lehena? Maia ikusi duzu? Oso polita da. Ez da ikusi. Baina, zer dut pare? Ba, ez. Ba, erle bat erle izaten, supongo. Ez? Ez, balore oso onak, sustatzen dira. Bai. Dragoibola, ez. Baina... Ez, bueno, baino... Geisten ari da erritmoa, Osa, danoak igu dala munduko serio bena, eta nahi ez duen guztia baino. Baina ez dut ikusi gainera. Nik ez dut ikusi. Ez que, claro, ez dut ikusi, osea, argumentu horrek ez du alio. Baina, ja horrek orten sartu genuen, orduan nik uste irizpide bat izan bardola gaita, osea, ez dindi errepikatu. Bueno. Baina... Eta telesai honen ja bazteon, orduan, ba... Game of Thronesen aldezuk ez da zuen. Ba, Lost ez badago sartzen Friendser, ez? Bale. Orduan hau ez da esatazkatuko. Ez, orduan ez gara... Nik laboiek, konforme. Ni
prest dragoibola ez sartzeagatik, prest nago Game of Thrones sartzera. Ja, Euskera animazioa, bai. Ja, ez da. Hor da, bihotza, soiaz. Osea, zantarra, txo, ez dakiz. Osea, hitzoiek nola ikasiko ditugu. Gaina, nik ez nahazan ikasi. Nik horri telebiztan. Baina benetan, orain serio, benetan ikusiko zenuke berriro dragoibola? Da, noski. Infumablia da, Bueno. Bigarren ikusketa baten. Iratxo Ordokaren pertsonaia ezabatuko nuke igual. Baina ezin duzu ezabatu. Bueno, bai. Dago bertsio bat dragoibola kai dala murriztuta hori, bertsio hori. Dragoibola kai. Bai, ez beste da. Mira, dragoibolak bi dizpie beten dituz, euskarazkoa eta animaziozkoa. Guztiz guztura ez non arren. Sex Education eta dragoibola. Hori da. Bai. Zema minutu dauk gauz. Bale, baina eta hortik danak ikusiko zituzuen, hemen diko 25 da, zenik gabiz dragoibola ez nun ikusiko. Orduan, ja... Ja, ez que nik ere ez. Baina, sex education... Baina, pentsatu gara gizartean, ez zuen buruan gamakarrik, Ja, klaro. Gizartea ez zer dino. Euskerazko zerbait egon behar du? Bai. Bai, baina, behirat... Bai! Ja, mikrofonetan ez da sartzen. Mikrofonetan ez da entzun, baina, garrasiak eta... Ez da entzun, erantzuna. Dragoibola. Nahi dragoibola ez daitera kargarra ditzen. Euskerazko mai inguru baten titularrean ez dute euskerazko ezer aukeratu bateako da. Bihar berrian. Ez, nik esaten dut jarriko gero itzultzeko, hori da. Bihar berrian, euskerazko ezer ez dute sartu. Ez, urtzi urkizu, ez dakit hemen zaude, baina ez dugu hori esan. Streaming bidez ari da ikusten. Ez da egia. Nik esaten dut, bikoiztu egongo dela. Hori da. Baina da orain momentuan existitzen den moduan. Nize guaz nagoaz. Egongo da primera, eta Friends egongo da bertxio bat beldurrezkoa ere, ez? Ez. Bakarrik esaten dut hizkuntzak denak ikusiak. Eta nago dragoibola euskeraz. Eta dragoibola euskeraz esposu nahi zer nahi oso? Maia erlea? Maia erlea euskeraz, pues bai, klaro. Baina hori ez da existitzen. Bueno, existituko da, ziguain iakin. Ez, argumentu hori azko. Ez, gaurkoz. Vale. Mira, Olaia. Txoi, dragoibola fuera eta Parker Luisek ez du sekula galtzen. Baina hori ez da, osea... Zer da hori? Euskeraz? Nor da Parker Luis. Vale, bai. Hau normalan neri pasatzen zait, Bai. Desarto. Parker Luis. Nor da Parker Luis. Guazen, argi dauzkaguna dia, Sex Education, Friends eta Lost. Oiek argi daude, Bai, azkenekoarekin gabiltza. Vale, falta euskerazko zerbait. Eta animaziozkoa. Maia euskera. Txori gauza bat, nola, 2 minutu barru. 2 minutu bukatu behar dugu, irratiko entzat egingo dugu ranking bat, eta gero geratu gaitezke eztabaidatzen. Parker Luisek ez du sekula galtzen dragoibolaren truke. Irratiko kasinean. Nik 3 nutziko nun. Eta jazta. Ez. Osea, ez que dragoibola edo Parker Luis, oza, nahi berdin. Ha dicho, baina gaina, dragoibola ezer zen truke. Ez, klaro, nik Maia sartuko nun, hori azteko. Nik Maia. Baina, ez. Ez que, esan euskal tituloak marrazki bizidunak pila bat ikusi dira. Bai, kalabaz atripontzia. Atori ninja, venga. Atori ninja gerlari txikia. Venga, haupa, Shishimaru, eta hori denak, Shizuka. Hortako Doraemon. Doraemonekoa da. Doraemon? Claro. Ez. Atori ninja. Hemen baiet. Doraemon, argita. Doraemon, Egia da, Doraemon. Doraemon da. Venga, Doraemon. Venga, Doraemon. Vale, ya está. Listo, minutu bat geratzen zaigu. Lost, Friends, Sex Education eta Doraemon. Zau da, Doraemon ez duela gutako inork aukeratu, baina sartu dugu. Bai, gauzte, ni oso. Ni datoren aztean, enator tertuliara. Divisioa, bai. Doraemon? Ez? Ez zaizu gustatzen? Dragoibola izan bai indarkeria fizikoa. Zer nahi agozu? Maia. Ba, Maia. Ez. Nola Maia, orain. Maia ez nagoela euskera. Laugarrenak euskerazko izan badu. Hortik aurren ez zuen erabaki. Ez que Doraemon... Beira, libre. Euskarazko dan bitartean libre. Mea, nogita moduko gizartean nahi du. Bueno, bale, ya está. Demora gutxi hau gau, basekia, Libre, nahi zuten euskaraz, aukeratu zuek. Publikoak. Doraemon, ez? Esan dugu? Bai, publikoak Doraemon esan du, así que Doraemon. Hala, ba. Ba, listo. Ba, Lierni, hau da gure aukeraketa. Ya está, antenan ya, kanpauta. Definitiboa da rankina orduan. Osea, igual orain crossovererako egin behar dugu... Crossover telesailen kultura,
Doraemon. Vale. Nahiago duzu Doraemon maiaren gatik aldatu? Bai. Jo, ez dakit, ez que ja zitan maia hobeto, ez? Ez, Trompa, ez. Trompa ez. Badago esteren bat? Autobus magikoa hori oso ona da. Bai, Ostak egia. izkurnera, bai. Nik aldatzen dut. Bai, nik bai. Euskerat animazioa nahi zuten aukeratu. Autobus magikoa, nerea, baina nola ez duzu lehenago esan? Hartz txiki. Hartz txiki. Ba, hartz txiki bai ona. Osea, oain moztu da gure irratian... Kapitain Planet! Gure eroia! Kapitain Planet! Kapitain Planet! Eider eta bizok ez. Kapitain Planet! Tamara honer gaizki. Biki bikingoa. Biki bikingoa. Ai, biki bikingoa. Edo pipi. Pipi galtzaluz. Nik Kapitain Planet. Nik ere. Bere biziko espioiak. Nor? Bere biziko espioak. Bai. Martin Mystery. Joder, orain irratikoak dira pintzatzen tontoak gehala, eta orain kriston ideia honak ditu. Ja. Nik Kapitain Planet. Bai, Kapitain Planet. Nik ezakit zer dan. Nik esan dut. Haitxo, baina, ja esan nahi dut. 3 minutu ditugu orain crossoverrek tertulia bukatzeko. Antzerkia utzi ezakegu, venga, guazen gauza seriak aukeratzen. Vale, 2008 marrera begira. Nik Kapitain Planet. Vale. Ez superona da benetan, Bai, sinistat, bai. Balore oso onak, ekologismoa, maia ez dugu sartu, baina Kapitain Planetek ekologismoa. Abatara zene emezua. Ura, zua, izan. Nik autobus magikoa edo Kapitain Planet. Bere biziko espioiak? Ez que ja, ne... Zara rapatu egiten. Edo, burdinao. Bai ez, burdinao, ez que... Burdina zer? Burdinao. Bai, aparatu neska bat eta jazta, beste zer. Sharon, zure laguna mariatako. Silban buruzagi. Aztizagatu gidari. Jendeak aukera ezala azkeneko hau, ez? Silbanek almena du. Kapitain Planet. Baina Kapitain Planet... Ez, orduan lauro ikusi dugun bat, autobus magikoa. Autobus magikoa. Eta autobus magikoak betetzen daun ere behar izan bat dela, conocer el cuerpo humano, hori. Autobus magikoa. Autobus magikoa gaizki? Hombre, ja irurok esan duzutu bai, ez dakit. Hombre, nahiago ez Kapitain Planet. Gaizka. Bai, eta pausa... A ver, Olaiaren bi sartu ditugu. Orduan... Zebi? Sex Education eta Friends. Baina Sex Education iderrena zen, bueno, bien, egia da, vale. Osea, a ver, egiari zor, Ibairena ez dugu sartu. Ibaik aukeratu barko. Venga, Ibai, ez duk aukerau. Ez, ni jarrea terrotistea zetorenaz. Ni banek izan nire proposamenak ez zirela sartuko. Nik irurak animazioan enean ekarri da... Baina hauen artean, Kapitain Planet, autobus magikoa... Dragoi bola eta... One Piece... Ez, nire Kapitain Planet ez da bat ikusita. Sakura... Kartak Sakura. Hori bosona zan, Hori bona zan. Japoneko ordezkari bat berdu, Sakura kartak Sakura. Sakura sartak zer? Sakura kartak Sakura kartak Sakura. Hori hona zan. Ez dakit. Bueno, orduan... Mega, gezka... Autobus magikoa. Autobus magikoa. Bai, ja sartu nahi zugun bilo. Nahiago duzu Sakura kartak Sakura. Ez. Oso nada. Ez. Lastima dragoi bola kanpoak elitza, ia esan. Ez da pena. Ez monetzuen inork aukeratu. Bueno, ez da zer aukeratu dugun. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Vale. Eiderrek bi aukeratu ditu, azkenean. Barka, nik maia nahi nun. Ez baina Sex Education eta bestia. Sex Education eta autobus magikoa. Bai, horrekin ados nago, ez da nire favorita baina. Bueno, orduan... Estratega honen ari da izan da. Ez, autobus magikoa nahi. Aukerak eta oso zarrunoa da. Kriteriotan oinarritzen bagara, ezagutu unibertsua esenan funtzionatzen da ben, eta horik izkurren handerinuak eta guzti duzu. Bai, nahi dugu, belaunaldi berriak ere handerinok izkurne bat izan dezaten. Bai, kanpo ikintzen bidez. Venga, listo, bukatu dugu orain bai, Eskerrik asko guzti hori.